Gogoko diegu izan ere atzo San Miguel Rally Sprinta jokatu zen denboraldiko 8. Eta garaipena Gorka Apalan talde txikiagoarekin izan ere Aitor Barrueta hobera egiten ari da. Autoari neurri hartu dio eta gain gainean izan zuen. Rally Sprinten txapelketa azken txampan sartu berria da. Bi lasterketa gehiago eta amaituko baita. San Miguelen Gorka Apalantzak denboraldiko 4. Irabazi du eta Pep Basas txapeldun haundia izan zena gogoan izan zuten beste batzuk. Pep Basas joan den astebukaeran hil baitzen. 80. hamarkadan Espainiako txapeldun izandakoa rallietan, zirkuitotan ere bai eta ondoren kotxe prestatzaile haundia. Hor Gorka Apalantza eta Aitzol Apalantza atzo apalantzatarrak guztiak izan ziren leian. Bi anaiak kotxe honekin lasterketa irabazi egin zuten. Aita eta ama, beste kotxearekin, eta Alasne, arreba, Xabier Alustizarekin kopilot. Dena ongi egin zuten, Gorka eta Itzolek, guztietan aurrean izan ziren, eta merezita irabazi dute. Txapelketako bigarren postuan daude, behinbeineko sailkapen nagusian Santi Artetxek, oraindik 10 puntu ateratzen dizkiete, naiz eta Santik txapelketan parte ez hartu. Lasterketa dotorea txapelak entzeko modukoa. Bigarrenek egin zutena, Aitor Barruetak eta Jon Zuazuak. Bigarren erlojupekoan, lehorrerako gurpilekin atera ziren euria ari zuenean, beste askori bezala asistentzia irteeran harrapatu ziren euriak, eta beldurgarri ikaragarrizko erritmoarekin, bigarren denbora egin zuten, Gorka Apalantzaren atzetik, Apalantzak baino ia 4 segundu okerrago eta azkenean ez zuten arriskatu nahi izan eta Aitor Barrueta eta Jon Zuazua bigarren geratu ziren hor Ramon Apalantza eta Nekane Urkola 3. Tokian bukatu zuten. Semeak baino 40 segundu gehiago behar izan zituzten. Jose Labaka eta Aitor Otaegirekin izan zuten hauek leia. Azkenean segundu bat eta 7.10 edo 7 dezimakatik nagusitu ziren Ramon eta Nekane. Bigarren erlojupekoan Apalantzak Labakak baino 2 segundu eta erdi hobeago egin zuen eta 3. Ordea Labaka 8 dezima azkarragoa izan zen. Kontuak aterata segundu bat eta 7.10 Apalantzaren alde. Hor Jose Labaka eta Aitor Otaegi 3. Txandan oso gustora ibili hemen ziren. Berak aitortuta, arriskuak hartuta. Eta emaitza dotorea lasterketa bukaeran. Dagoeneko, Menako rallia prestatzen hasiak dira. Burumakur, ezin kotxearekin. Ezin kotxeari neurri hartu eta ezin kotxea jarri. Horrela jarraitzen du Luciano Arrabalek. Berea baino askoz ere gutxiago den. Jose Labakaren kotxearekin ezinean. Arrabalena askoz ere modernoagoa da, evoluzio hobea egina du, baina esekidurarekin asmatu ezin da, jarraitzen du errioxarrak. 5. Bukatu du San Miguelen. Galtza bete lan izango du, oraindik ere, denboraldia bukatu baino lehen, kotxea nahi duen bezala jartzeko. Urtziberistain eta Arkaitz Olalde lasterketa dotorea egin dute. Lehenengo erlojupekoan denbora onenen artean sartu dira. Izan ere 4. Tokian, sailkapen nagusian Ramon Apalantzagandik 2.5 segundu, baina 3. Baztarra jo, gurpil bat zulatu eta denbora mordoska galdu zuten. Azkenean 6. Tokian bukatu dute lasterketa. Martxa kutsatila berria probatuz, gauza kongi atera omen zitzaizkien. Xabat Arrate eta Kaiet berezi hartua, ingurumaria ongi ezagutzea gauza handia da, baina gurpilak aukeratzerakoan suertea izatea ez da gutxiago. Lehenengo erlojupekoa lehorrean, bigarrena aste hartzegoenean euria botatzen hasi zuen, eta hauek gurpilegokiak jartzeko aukera izan zuten, eta aukera horri ongi aprobetsatu dute gainera. Junior sarian lehenengoak, txapelak entzeko moduko lasterketa ere egin dute, eta ohorezko postuetan sartu dira, berea baino askoz ere gehiago diren kotxeen artean.
Xabier Alustiza eta Txema Uzkudunen artean ikaragarrizko lehia egonda. Azkenean berdinduta bukatu dute lehenengo erlojupekoan Alustizak denbora hobea egindu eta horregaitik. Berea da zortzigarren tokia. Lehenengo bi erlojupekoetan. Arazorik ez, baina hirugarrenean olio arrasto txiki bat zapaldu eta kolpea hartu du, kolpe txikia. Zorionez kotxeari ez dio kalte handirik egin. Eta justu lasterketako zortzigarren postua galtzekotan egonda. Hortxe Mozkudun eta Iker Iturrioz. Hauek, bigarren erlojupekoan lehorrerako kurpilekin atera ziren, beste askotxo bezala. Eta hor, euriak harrapatu zituen eta gaizki ibili ziren. Gauzak horrela, ezin arriskurik hartu, erlojupekoa bukatzea nahikoa da, eta helburu hori dutelarik, ezin estutu beste batzuetan bezala. 9. tokian bukatu dute azken sailkapen nagusian, baina beti bezala ongi txapelketako sailkapen nagusiko 5. tokian jarraitzen dute. Eta hor, Iban Tarsizio eta Inigo Peña 10. postuan geratu dira. Martxa kutsatila berriarekin atera dira, konpondutakoa, hain zuzen, eta probatzea zuten helburu. Nunbait, probak etziren nahi bezain ongi atera, eta hoi ere, euriak etzien bat ere mesederik egin. Atzo askok, lehorrerako gurpilak presto zituztenean, euria botatzen hasi eta alamoduz ibili behar izan zuten. Bat mailan, Garbi, David eta Pablo Pelaez. Beste guztiak, ongi hartu dituzte mendean. 13. tokian azken sailkapen nagusian, 14. eta Hankuk kopakoen artean, lehenengoak Ander Txakartegi eta Xabat Urresti. Berez, bigarrenak ziren, baina Xabat Arrate eta Kaiet Berezi hartuak arauz kanpoko gurpilak jarri zituzten kopakoak ez direnak, eta horregaitik kopako sailkapenean atzean utzi dituzte. Kontutan izan behar da, baita ere, Matxin Bilares eta Juan Bidegain izan zirela kopako azkarrenak, baina 20 segunduko penalizazio zigorra zela eta 3. postuan bukatu dute. Hauek bigarrenak, Jon Muñoz eta Jon Amiama, Onjarriko bikotea, Ander Txakartegi baino 5 segundu motelago ibili ziren azkenean, eta hauek, berez denbora batuketa honena egin zutenak, Matxin Bilares eta Juan Bidegain, baina ordutegi kontrolean denboraz kanpo sartzeagatik 20 segunduko penalizazioa jarri zieten, eta beraz 17. postuan bukatu dute euren kopako 3. Hankok sariko sailkapen nagusian Ander Txakartegi da liderra, Felix Martikorena 2., Guillermo Ibarretxe 3., Aitor Barbarin 4., eta Rodolfo Ramírez 5.